Bere biziko espioiak. Goizeko 9:06, Beverly Hillseko dentagunea. Ez. Atera dizkidazun jantzi guztiak, modaz pasatu ziren duela asteak. Gauza berriren bat nahi dut. Tira ba, beste jantzi bat daukat gordeta. Baina nuke saldu behar bihar arte. Mystikek diseinatu du. Bere nortasuna erabat sekretupean gordetzen duen moda-modako diseinu gilea da. Bai, misterio txua. Eraman egingo dut. Modazko hankasartzea. Bihar dena moda telebistakatean, Mystiken benetako nortasuna ezagutzera emango dute goi-mailako moda gala batean. Jakiteko irrikan nago. Nor uste duzu edela? Lepoa egingo nuke Calvin dela. Edo Tommy, edo Giorgio. Hori ziur jakiteko modu bakarra dago andereñoak. Tiresiasi galdetzea. Zuen igarle lagunari. Kaixo, ni Clover naiz. Eta ni Ales. Ni Sam naiz. Eta zu iruzurti utxa. Ara, sineskabe bat dugu hemen. Mundu osoak daki igarleak iruzurra direla, batez ere dendaguneetakoak. Nola esan dezakezu horrelakorik probatu ere espaduzu egin sekula? Tira, lehendabiziko aldia doan da. Aldaketak dituzu begibistan. Poltsan ditu egingo zaizu. Ez ezagun ilun altu batekin topo egin, eta ustekabeko bidaia egingo duzu. Bai, nahi duzuna. Guazen neskak. Agur, Tiresias. Orduan, zer egingo duzu gero? Zutan jartzen naute tipoiek, gaur egun edo norrasten zaizu etorkizuna igartzen. Aizue! Aberatsa naiz! Barkatu, andereño eder hori. Wow, horra ez ezagun ilun eta... Benetan altua. Goizeko 9:43, Bupeko egoitza nagusia. Harrigarria izan da, ez da? Ai, benetan, ni zorabiatuta nago. Ez hori ez, Tiresiasen igarkizuna. Esandako guztia bete eginda. Poltsan ditu zaitez ezagun ilun altu bat topatu, eta ustekabeko bideia egin dut onaino. Eskerrak iritsi zareten, berritxarrak ditut eta Helga von Guggenek kartzelatik ihes egin du. Jendea beroki bihurtzen saiatu zen moda diseinu gile eroura. Horixe bera. Gorroto dut. Ez dut dudarik egiten. Beharrezkoa dugu lehenbailen harrapatzea, andereñoak. Bai, etzen kartzelatik irtengo aire freskoa hartzeko bakarrik. Beste marruren bat asmatzen ibiliko da. Eta zuen laguntza behar dut zer dena aurkitzeko. Trot da hori, haren menpeko maltzur itxusia. Eta antza denez, are itxusiago dago orain. Tira, gainu ez hitz egin dezagun. Ona, krimen gunea aztertzeko erloju eskanerra, laserdun Espainietakoak, hiletarako urkila bereziak eta abiadura ezinbestekoa denez. Wow! Mundiala! Supermotorretan ibiliko zarete. Ups! Gogoan izan zazu, ahotsaz martxan jartzen direla. Gehiago izango dituzu, ez da? Agur, neskak. Arratsaldeko 4:15, motel abandonatua. Helga von Guggen jatetxe honetan ikusi zuten azkeneko aldiz. Aizue, haren mozorroa aurkitu dut. Hemen barruan aldatu zen? Hau nazka. Bai, eta ezertxo ere ukitu nahi ez dudanez eskanerra erabiliko dut.
Harengana eramango gaituen ezara aurkitu duzu? Ez, baina bakterioz josita dago eta nik ez dut jatetxe honetan sekula jango. Uste dut aintzinako moldez egin beharko dugula lana. Agian etorkizun igarleak ere lagunduko digu? Igarlearen telefono zerbitzua, erantzun bila bazabiltza, zubaia bila, hau da giltza. Tiresias, Sam naiz, zuk esandako guztiak egia bihurtu dira. Benetan, zera, bai, jakinean, nola ez ba? Misterio bat daukat orain eskuartean eta pentsatu dut... Xixo, erantzuna nahi baduzu, barruan begiratu. Erantzuna nahi badut barruan begiratzeko? Barruan begiratu? Gure espioi trebezi ez baliatu behar genuke, eta ez igarle lagun baten aholku ez. Erantzunak barruan daude? Poltsiko eskutua! Hona arrastoa! Biltegi industrialak, Hayden Bulebarreko 614. Antxa eskutan da gure Helga, Tiresias harrigarria zara! Gaueko 9:00 eta 4, Mistiken biltegia. Hau alda Helgaren eskutalekua. Laster jakingo dugu ba. Sam, bazatoz? Florentzian ezkonduko naizela, hori bai erromantikoa. Sam! Egun pixka batean Tiresias, itxaron ba! Eta nolako izango da nire senartxoa, Shakespearen irakurlea morratu eta inguru giroaren babeslea? Tipo igarle horrek telefono zerbitzua edukitzea ere? Barruan gaude. Ni, presidente, mesedez. Gero deituko dizu! Hau Helgaren eskutalekua bada, ordenagailu horrek zertan dabilen esango digu. Ez da posible. Zer, Helgaren plan ikaragarria agerian utzi duzu? Ez horixe. Hau ez delako Helgaren ordenagailua, ez da haren eskutalekoa ere. Hau, Beverly Hillseko dendaguneko biltegi nagusia da. Hemen gordetzen dituzte salgai guztiak. Dendetara iritsi aurretik ere! Oh, jantzirik politenak! Punta-puntako diseinu gileak. Zer ematen du, hil eta Parisera joan garela! Barkatu, baina moztu egin behar izan dut. Esan, azken berria? Denek nahi duten gauza bat aurkituko duzu eta lagunekin zera harremanak ez dutu. Hene bada, hauek probatzen lehenengoak izango gara, lehenengoak! Sinestazina, mistik da. Jantziak, apaingarriak, diseinu guztiak. Berriz ere igarri egin duzu, gero deituko dizut. Orain lagunekin harremanak estutuko ditut. Wow! Izugarri maite dut neure lana. Ez egizan alduzu bihotza supermodan neko neska eta ez dizute ezagentzun. Baina zer da, itxatxita geratu zait. Aizue, nik ez dauzkat oinakain handiak. Ara, nik ere sartu errazago sartu dut kapela. Jantziok itxatxita ditugula, nola argitu behar dugu Helgaren plana? Trot naiz, azken jantzi sorta prest dago bere lekuan. Primera, itzuli basera. Trodek mistiken arropak banatzen baldin baditu? Mistik diseinu gile misteriotsua Helga von Guggen bera da. Eta haren plan maltzurra zapuztu beharrean? Oi, jantzi egin dugu!
Motorzalen askanteak. Kontu zibili! Eta ez gaitzala trodek ikusi, Helgaren ganaino eraman behar gaituta. Eta gauza bat, oso gaizki gidatzen aritzarete! Erraz esaten duzu zuk hori! Nik ja ez dut ikusten, baina ez goaz inola ere. Superazkar! Billy! Espioi batzuk txikitzeko aukera ere izango dut. Geldi! Geldi! Galdu aldugu! Abiatu! Abiatu! Ez dut ezer ikusten! Ez da nik ere! Tiratzen zareten itaz? Ez! Tiratu beharko duzu eba! Esker! Eskuin! Eskuin! Esker! Esker! Alex! Azeleratu! Gaueko 11:42, Helgaren kuartel nagusia. Korrika! Azkar! Berriz ere aspaldian bezala, Kapela honek sekulako buruko mina ematen dit. Nik ezin dut arna sartu. Neskak, arropa hauek egundokoak dira, baina dagoeneko naskatuta naukate. Beti kritikatzen, baina zuek zer dakizue, ez zarete inor. Ni moda imperio bateko erregina naiz. Itzuli mundu errealera. Von Guggenjantziak aspaldi pasatu ziren modatik. Eta nire imperioak gainbera egin zuen. Nire modaren sasi jarraitzaile aldaberek baztertu egin ninduten inolako errukirik gabe. Baina orain saldu ninduen moda mundu horrek nire mendekoa jasango du. Jendea leotardo estu deserosotan harrapatzea. Hori alda zure mendekua. Hori lehenengo fasea baino ez da. Mistik bilduma berria gaur goizean atera berri da. Eta ziztu bizian desagertzen ari da Beverly Hillseko apaletatik. Eta okerrezpanago badakizue nire arropa berriak ezin daitezkela erantzi ez da. Laster norbait diren guztiak nire jantzietan harrapaturik geratuko dira. Eta moda telebista katean nire nortasuna agerian jartzearekin batera bigarren faseari ekingo diot. Ene, bitxi itxasgarriak ere diseinatu dituzu, ala? Egia esan gauza asko zilgarriago bat darabilt buruan. Botoia sakatutakoan, mistik diseinu guztiak estutzen hasiko dira. Harik eta barruan dagoen pertsona. Modaz pasatu arte betiko. Oial bakeroa baino estuagoa da gero? Estu aldi larria jasan beharko duzue. Gogorra benetan. Eta laster gertatuko zaie hori mistik janzten duten guztiei ere. Tira, musuak, agerraldia egin beharra daukat. Gozatu ikuskizunaz. Arropa hauetatik irteten baldin banaiz, lagundu idazue zerbait arruntagoa erosten. Gaueko 11:05 gutxi, moda telebista kateko egoitza. Hau moda katea da, eta izugarri urduri nago. Minutu gutxi batzuk baino ez dira falta guztion buruan dabilen galderari erantzuteko. Nor da mistik? Nik ere ez dakit. Eta hemen lan egiten dut, baina oso gogoko ditut jantziok, ezin ditut erantzi. Konturatu alda inor horretaz. Hemendik irteten ez pagara, moda ondamendi larria gertatuko da. Esan hori berari.
Oraingoan ez duzu ies egingo, neskak. Urkilak dauzkatemen, uste dut aska zaitzake-dala. Egon, Trodek ikusten bazaitu alarma joko du, nahastu egin behar dugu. Barkatu, baina kapela alda dezaket? Moda kontua da, kapela udakoa da eta ni udazken zaleagoa naiz. Oraindik negu gorria ere pasatu beharko duzu. Beraz, iso, kapela hauan nahi espaduzu behintzat. Clover, oraintxe! Ja! Hau larrutik ordainduko duzue. Zer da ordea? Trod lotuta geratu da. Guazen hemendik isil-isilka. Harrapaitzazue! Lagundu! Guazen! Eta orain, denok irrikaz espero genuen unea. Ikus dezagun lorden benetan Mystique. Kaixo, Mystique? Horra altzaude. Ez etzigarri. Helga da, Helga von Guggen! Helga eroa! Zinegin nuen enuela zure diseinurik jantziko berokin kontuaren ondoren. Azkar guztiok erantzia ropak! Ikusiko duzue hori ezinezkoa dela. Eta berriz ere nire diseinuak janzten hasi zaretenez. Eramaitzazu hilobiraino ere. Ez! Modako polizia gara, eta atxilotuta zaude. Suntxitzazue! Borroka, ikusle pila ikaragarria izango dugu. Ongi etorri nire mundura. Badakit txarrak direla eta min egiten ditate, baina zapata hauetara ohitzen hasia nago. Neuk esango dizuet zer hartu behar duzuen. Tori hau patata frigituekin! Helga! Mendekua sekula ere ez da modaz pasatzen. Honek, argaltzeko balioko du behintzat. Terik nahi duzu? Lagundu. Lurrunak! Zimurrak kentzen ditu. Helgaren jentzi beldurgarri hauek zimurtsuegiak direnez? Lurron pixka bat zabaldu baino ez dugu egin behar. Bai ondo. Upa, zoragarria! Eskerrak azkenean arnasar dezakedan Aske behintzat. naiz, aske. Askatu naiz, eskerrak askatu naizen. Ondatuta, ondatuta daukat! Sartu iragarkiak, sartu iragarkiak! Jantzi hauekin arrakasta handia izango duzu. Kartzelan. Goizeko 9:00 pasatxo, Beverly Hillseko dendagunea. Eta mundu osoarentzako bakeitzarmena lortu ondoren, urrezko domina irabaziko duzu patinai artistikoan. Benetan? Eta gero zer? Barkatu, Sam, igarle indarrak agortu zaizkit orengoz, etorkizunean ikusiko zaitut.
Etorkizuna ikusteko irrikan nago, bizitza benetan harrigarria izango dut. Ziur altzaude Tiresias fidagarria dela. Zera, pare bat gauza igarri ditu, bai, baina horrek ez du igarle egiten. Nola esan dezakezu horrelakorik, Tiresias oso trebea da. Baita globoekin ere. Nire Tiresias Toni ere bada. Eta Toni oso trebea da plantak egiten. Egon, igarpena egin behar dut eta Samen lagun igarleak bere bezerorik onena galduko du. Bere biziko espioiak. Goizeko 9:00 eta 16:00, Beverly Hillseko dendagunea. Ez. Atera dizkidazun jantzi guztiak, modaz pasatu ziren duela asteak. Gauza berriren bat nahi dut. Tira ba, beste jantzi bat daukat gordeta. Baina enuke saldu behar bihar arte. Mystikek diseinatu du. Bere nortasuna erabat sekretupean gordetzen duen moda-modako diseinu gilea da. Bai misterio txua. Eraman egingo dut. Modazko hankasartzea. Bihar dena moda telebistakatean, Mystiken benetako nortasuna ezagutzera emango dute goi mailako moda gala batean. Jakiteko irrikan nago, nor uste duzu edela? Lepoa egingo nuke Calvin dela. Edo Tommy, edo Giorgio. Hori ziur jakiteko modu bakarra dago andereñoak, Tiresiasi galdetzea. Zuen igarle lagunari. Kaixo, ni Clover naiz. Eta ni Ales. Ni Sam naiz. Eta zu iruzurti hutsa. Ara, sineskabe bat dugu hemen. Mundu osoak daki igarleak iruzurra direla, batez ere dendaguneetakoak. Nola esan dezakezu horrelakorik probatu ere espaduzu egin sekula? Tira, lehendabiziko aldia doan da. Aldaketak dituzu begibistan. Poltsan ditu egingo zaizu. Ez ezagun ilun altu batekin topo egin, eta ustekabeko bidaia egin. Sam naiz, zuk esandako guztiak egia bihurtu dira. Benetan, zera, bai, jakina, nola ez ba? Misterio bat daukat orain eskuartean, eta pentsatu dut... Ixo, erantzuna nahi baduzu, barruan begiratu. Erantzuna nahi badut barruan begiratzeko? Barruan begiratu? Gure espioi trebezi ez baliatu behar genuke, eta ez igarle lagun baten aholku ez. Erantzunak barruan daude? Poltsiko eskutua! Hona arrastoa! Biltegi industrialak, Hayden Bulebarreko 614. Antxa eskutatu da gure Helga, Tiresias harrigarria zara! Gaueko 9:00 eta 10:00, Mystiken biltegia. Hau alda Helgaren eskutalekua. Laster jakingo dugu ba? Sam, bazatoz? Florentzian ezkonduko naizela? Hori bai erromantikoa! Sam! Egun pixka batean Tiresias, itxaron ba! Eta nolako izango da nire senartxoa? Shakespearen irakurlea morratu eta inguru giroaren babeslea? Tipo igarle horrek telefono zerbitzua edukitzea ere? Barruan gaude. Ni, presidente, mesedez. Gingo duzu. Bai, nahi duzuna. Guazen neskak. Agur, Tiresias. Orduan, zer egingo duzu gero? Zutan jartzen naute tipoiek, gaur egun edo norrasten zaizu etorkizuna igartzen. Aizue! Aberatza naiz! Barkatu, andereño eder hori. Wow, horra ez ezagun ilun eta... Benetan altua.
Goizeko 9:43, bupeko egoitza nagusia. Harrigarria izan da, ez da? Benetan, ni zorabiatuta nago. Ez hori ez, Tiresiasen igarkizuna. Esandako guztia bete eginda. Poltxantik zait ez ezagun ilun altu bat topatu, eta ustekabeko bideia egin dut onaino. Eskerrak iritsi zareten, berritxarrak ditut eta Helga von Guggenek kartzelatik ihes egin du. Jendea beroki bihurtzen saiatu zen moda diseinugile eroura. Horixe bera. Gorroto dut. Ez dut dudarik egiten. Beharrezkoa dugu lehenbailen harrapatzea, andereñoak. Bai, etzen kartzelatik irtengo aire freskoa hartzeko bakarrik. Beste marruren bat asmatzen ibiliko da. Eta zuen laguntza behar dut zer dena aurkitzeko. Trot da hori, haren menpeko maltzur itxusia. Eta antza denez, are itxusiago dago orain. Tira, gainu ez hitz egin dezagun. Ona, krimen gunea aztertzeko erloju eskanerra, laserdun Espainietakoak, hiletarako urkila bereziak eta abiadura ezinbestekoa denez. Gero deituko dizu. Hau Helgaren eskutalekua bada, ordenagailu horrek zertan dabilen esango digu. Ez da posible. Zer, Helgaren plan ikaragarria agerian utzi duzu? Ez horixe. Hau ez delako Helgaren ordenagailua, ez da haren eskutalekua ere. Hau, Beverly Hillseko dendaguneko biltegi nagusia da. Hemen gordetzen dituzte salgai guztiak. Dendetara iritsi aurretik ere! Jantzirik politenak! Punta-puntako diseinugileak. Zer ematen du, hileta Parisera joan garela! Barkatu, baina moztu egin behar izan dut. Esan, azken berria? Denek nahi duten gauza bat aurkituko duzu eta lagunekin zera harremanak ez dutu. Hene bada, hauek probatzen lehenengoak izango gara, lehenengoak! Sinestazina, mistik da! Jantziak, apaingarriak, diseinu guztiak! Berriz ere igarri egin duzu, gero deituko dizut. Orain lagunekin harremanak estutuko ditut. Wow! Izugarri maite dut neure lana. Ez egizan nalduzu bihotza, supermodan nago neska etez. Wow! Mundiala! Supermotorretan ibiliko zarete. Ups! Gogoan izan tzazu, ahotsaz martxan jartzen direla. Gehiago izango dituzu, ez da? Agur, neskak. Arratsaldeko 4:15, motel abandonatua. Helga von Guggen jatetxe honetan ikusi zuten azkeneko aldiz. Aizue, haren mozorroa aurkitu dut. Hemen barruan aldatu zen? Hau nazka! Bai, eta ezertxo ere ukitu nahi ez dudanez eskanerra erabiliko dut. Harengana eramango gaituen ezara aurkitu duzu? Ez, baina bakterioz josita dago eta nik ez dut jatetxe honetan sekula jango. Ba uste dut aintzinako moldez egin beharko dugula lana. Agian etorkizun igarleak ere lagunduko digu? Igarlearen telefono zerbitzua, erantzun bila bazabiltza, zubaia bila hau da giltza. Tiresi